Egia esan bagenekan zerbait ola politia iteko asmoa, udaberri aldera, bilintxaria eta gero, eta azkenean esan genuen, maiatzaren 23 fetxa proposa da, zabaldu genuen, Donostiako bertsozale, bertsolari eta gai jartzaile komunitate hortara pixka guruk egin nahi genuen hori, eta elkarlanean, hausia, eta segun. Donosti bestela gauzak beti alde zarrean zentratzen dira, eta gira da guk Arratsaldean ere autu hori egin genula, baino bai nahi genuen, zabaldu eta Donostiko auzoetara iritsi, eta beste Donosti hortara iritsi, besteak beste gutako asko Donostiko auzo horietan bizi geralako, eta egunerokoan egiten degulako, ezta? Nik uste auzo guztitan egongo direla bertsozaleak, baina bertsolaritza ez dutela berdin eragiten, bai jai batzordeek edo bai bertako komunitate ezberdinek. Donostiko kale txikiena eskaini zitzaion bere garaian, eta saiatuko gera kale hori pixka bat handiago egiten, eta hoxe, garai bateko estiloan, balkoiti balkoirako saio bat antolatu dugu, eta hori izango da pixka bat, bazkariaren ondoren, ja berriz ere kalera atera, eta Aldezarra kasu hontan bertsoz betetzeko hasiera.